Gaur gurekin faktorian, Eneko ezapese Euskadiko ezkerraren idazkari nagusia dugu gonbidatu ando zaioa nagun hon. Kaixo gunean. Espainiako gobernuak gaurko ministro kontseiluan onartuko ditu Ukrainako gerrak lehartarazi duen egoera ekonomikoari aurre egiteko neurriak. Neurri sorta bat beintzat Beste beste este garraiolarien lanuztea, irugarren astean sartuta dago, ikusten dugu oraindik dik kamibilari asko segitzen dutela protestan, eta herritarrak prezioen gora kada horrekin neurri batean itota ere bai, ze puntutara esango zenuke dagoela asaldura sozial bat, ezin egon sozial hori edatuta? Bo, nik uste et, e, gaur e, ba, goizaldean e, hartuko iden neurri oiek e, ministro kontzeiluan oso positiboak izango dira, eta eragin oso positiboak ekarriko ditzuela, dituela hainbat arloetan, ez da? oso beharrezkoak ziren neurriak dira eta dudarik gabe hartu beharrezkoak, ez da? nik uste et, ezin egona oso logikoa da ba, gure gizartean, logikoki ba, e, Rusiaren eskutik sortu dan egoera Ukrainian oso kaltegarri da Ba, orde mundialarako, eta logikoki ez nuk ez nik uste dut Espainiako gobernuak erantzunkizunez jokatu indabela, eta hartu beharreko neurriak gaur onartuko dira gobernu kontseliu hortan. Izan e, izango zenuke gobernuari, edo Sánchezik, koste egin zaiolea egoera irakurtzea, e, asko kesan diotelako, baita gobernu barrutik ere, hogeita bederatziari itxaron gabe lehenago hartu behar zirela, edo gutxienez iragerri behar zirela neurriak aserrea azten eta eta neurririk etzelako iragartzen. Hor kanpotik beti gausak oso erres ikusten dira, ezta? Baina usteet erantzunkizunez jokatu indabela, dela oso oso garrantzitsua san e, europatik hartu beharreko neurriak eta europako kontsentsuarekin hartu behar genituen beste neurri batzu, Nik uste, eh, Europan lortutako akordioa Pedro Sánchezen eskutik klabe izan dela, historikoa esango dela, eh, esango nuke bai eh, Espainiarako eta bai eh, Portugalendako Eta uste, eh, horretara itxoin behar zen eh, zenutela, ba, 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 gero beste hartu beharreko neurriak hartzeko, ez da? Nik uste, hori ezinbestekoa zela, batez be, hortan, e, eh, zeuelako klabe, klabe poto potolo bat, da, energiaren inguruan hartu beharreko neurriak hortik astentzian eta usteet ba, ba, ba oso ulergarri xa esan hori hori itxoitea. Nik ez dotu lartzen e, ba, alderdi batzuek eta gobernu batzuek hartzen e, dituen dituzen jar, jarrerak e, ba, ba, hartu beharreko neurri hoien inguruan, ez da? Oso, oso erresa izaten da askotan e, besteari begiratzia, besteari kritikatzea norberak e, ba, hartu beharreko beste edo hartu leiken beste neurri batzuk hartzen ez dituen e, neurrian, ez da? Nik uste de, de, denok erantzukizune jokatu inberde eula, e, ba, hartu beharreko neurriak momentu konkretu batean aliegatu behar dira, erantzun hartuta eta logikoki ba, e, ditugun erramintak guztixak e, hartuta. Kontuta neukiberde... Buruz ari zara, ba, ba, dibidez, nike autonomia erkidegoko ba, presidente batzuei entzundako kritikak eta baita ere E, Euskadiko gobernuan iku, entzun ditugun ba, adibidez sailburu batzuen e, agotik kritika batzuk, ez da? Eta, bueno... Haurrek e, bastean arantzatapia izan ba, adibidez, zuena. Ba, adibidez, arantzatapiak e, Espainiago gobernuako hor kritikatu egin zuen horren inguruan, eta nik dut hori ba, ulergarri izango litzateke amengo gobernutik neurri batzuk hartu hartu eskero, ez da? Baina, ondino, ez dugu e, entzun edo behintzat ikusi arantzatapiaren eh inungo proposaminik e, ere ez ezta? orduan ba bueno ni gulergarri sei angulitzateke ba beste gobernu batzuen da batzuengatik e, neurriak hartuta bestei hori leporatzia e, ezta? baina nikuz eta e, hartu beharreko neurriak Espainiako gobernutik etorri direla eta horren ostian beste batzuk etorriko direla baina en, ba e, aurrea Espainiago gobernuak hartu ditu. Nik uste, et, e, unitatearen momentua dela, eta denok erantzun, erantzunkin unaz jokatu din berdegula. Eta ez dugu, e, inungo kasuan, e, ba, egoera hau hartu behar edo aprobetsatu behar kritika egiteko eta etekin politikoa teratzeko. Beraz, iruditzen zaitu, jaurralitza ere berandu xamar da behilean eurriak hartzerako. Ez, ez dut gori, nik ez dut inungo hori hori esan, esan dut oso erresa dela kritikatzea e, norberak ez badau e, inungo, inungo e, neurririk hartu, nien naizago neurriak hartzia propositibo propositiboa izatea eta erantzunkizunez jokatzia ez gauza hauek erabiltzia etekin politikoa politikoa taratzeko. Inigorko jo lendakaria datorren asterako aldardi politikoekin bilera erronda abiatuko duela jakin dugu azken ordu hauetan, Ukrainako gerrak sorturiko egoera hori o, eta horren aurrean hartu beharreko neurrien inguruan alderdiak hitz egiteko jaso duzu hitzordurik zerri buruz hitz egingo duzuen zirriborik bai gukurrengo e, astean edukiko dugu edukiko dugu bilera hori e, lendeka, lendakariak eskatuta nik uste dut e, proposamen hori oso positibo eta oso beharrezkoa dela batez ere alderdi guztiekin egongo dalako eta uste dut hori oso oso positiboa delako logikoki gure bilera e, lendakariarekin EAJarekin batera izango izango da uste etor eukeri eukiko deula ba beste beste alderdi alderdiekin eukitako ba elkarrizketaren, e, inguruan e, aztergetia egiteko eta gobernukide bezala ba gure gure erantzuna emoteko lehendakarie edo gure ikuspegiak e, emoteko nik uste e, ba jarrera hori oso positiboa dela eta alderdi sozialistak e, oso positiboki ikusten dau hmm. e, noizko daukazu hitz eh? hori jarrita urrengo azterago oraintxe bertan agendan da ez dakat eskuan, eta gure agenda ez da, ez da bat eh, errazadan aguruan eukiteko. Konforme. E, beraz, ea jota eta, eta elkarrekin batera elkartuko zarete, lehen aurrez gainerako aldardiekin. E, bide batez urkulurekin harremana bideratuta dago, gozatuta, izan zen ituztelako tirabira batzuk, orain ilabete batzuk, Bai, gure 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 e, harremana beti oso egokia izan da eta sintxotasun ez jokatu egin dugu eta behin baino iagotan egon e, e, ba, gure gobernuaren inguruan berbaiten eta beti bideratzen ditugun E, ba, eukitako tirabira. Nik uste dut hori logikoa dela, oso demokratikoa dela, eta elkarrizketaren bidez gauzak e, konpontzia beti, beti daukagu ez da, eta nik esango nuke bai lendakariarekin eta bai e, ba, e, presidentearekin dakadan harremana e, sintzoa zintzoa dela, eta eta ona dela. Beraz, nik uste horrela jokatu in behar degula gobernukide moduan, ni beti zintzoki esango diet zer pentsatzen dotan gauza guztien inguruan, baina esango nuke gure harremana ona eta zintzoa dela. Jeltzalek eta analista asko dute idazkaritza nagusia zeure gain hartu ostean perfila markatu nahian ibilizarela, distantziak markatu nahian edo edo zure esparroa markatu nahian bintzatala izan da hori? Ba ez, eh, nuke hori esango. Eh, esagutzen ezagutzen eh, diaten pertsonak beti esango dute nik aurpegira gauza botatzen ditu dela eta zintzoa naizela beraz. Nik usteet askotan ba, gauza batekin eh, ados ez basaude, da kasu bakoitzarekiko zintzoa e, izan behar zera, zure alderdikideei begira ere, zintzoa izan behar zera, eta gizarteari begira ere beraz. Nik beti esango dut pentsatzen e, dotan eta hori ez da perfila markatzia zintzoa izatia baizik. E, ezkuntza lege berrirako eusko lege biltzarrean ezkuntza batzordeako bertan eman zion, oinarrien akordi horri oso babes zabalarekin, gutxitan ikusten dugu eusko lege biltzarrean, hain lege garrantzitsu bat, hain babes zabalarekin. Hala ere, publiko, zuek nabarmendu duzuen, eh? eurri batean zuen ekarpenari esker, publikoaren zentraltasuna bermatuta geratu dela, baina ala ere esate baterako hezkuntza publikoaren aldeko plataformek diote ez dutela benetan hori hala ikusten. Zer esango zeniek? Bueno, ulargarri xa da mefidantza eukitia, ez da? hau hasi zenean apurtxu bat okertuta jaio ez ta? Okertuta eta posgarri da eta nik e, zintzok alderri sozialistak gai hau bideratu egin zuela. Eta gure inguruan, ba, azkenean, egin beharreko ez da bai da, egin zela, guk erdigunean jarri genituen e, gaiak oso beharrezkoa ziela astertzea, eta hor, e, ba, paktu hortan, edo itxun hortan, egoteko, ez da? Eta posgarri da, hori dendenak e, ulertzia eta eta erdigunean jarritxako ez da baiga oiek, ba, ba paktu hortan e, esartzia, ez da? Bueno, desfidantza sortu inda. Ondino, lande xente dakagu aurretikan, esatia dakagu, hau, bez, base bat dela, testu artikulatua egiteko, eta mendik aurrera, hilabete xente dakagu aurretikan, ba, ba, testu hori edo lege hori osatzeko edo egiteko, baina oso posgarri da, eta oso esan da, e, ba, babes hain zabala eukitia, oso onura da, legerako eta baita ere gure gizarterako. Lege hau e, behar dugun e, legirik honen izan behar da, ezta? Eta uste dut horre zugarria daukagu den denak, ez bakarrikan alderdi politikoa, baiza eragile sozialak eta baita ere logikoki ba, komunitatea, eta uste dut denos erantz, erantzukizun eskokatu eta lande xente egin behar dugula, ba, e, legiriko berena eukitego. Nik konfidantza daukat, eh? nik ulertzen dut, e, fidantza portu bat e, sortzia bat ikusitza nola hasi azizan gai, gai hau, baina uste dut e, ba, gauza potoloak, gauza nuklearrak, e, gauza e, importantienak orzartuta da eta uste dut kapasek izango garela e, lege oso bat eukiteko. E, diozu, e, okartuta azizela prozesua eta gero sozialistek zuzen dutu dela. Kontua da, ponentzian, azirati daudela sozialistak. E, etzen posible izan aurretik... E, hori bideratzea edo, bueno, edo, edo zein izan zen arazoa puntu hartan. Akaso galdera hori ba, e, ponentzi hortako presidenteri egin beharko genioke, ezta? ez da? E, or, etzeon inungo, inungo akordi hori presidenteak bere e, ba, buruz aurkeztuzun konklusioak, eta guk ez genuen kan e, ba, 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 hor ikusten, ez genuen ikusten gure gure ikuspuntuak ez da. Eta uste dut oso garrantzitsuak e, zidela, eta hori demostratu egin da. Hor, e, gai potolo askok eta askok e, etxeola sartuta demostratu egin da eta gure interbentzioaren ostean e, horrek sartu egin dira eta gai oso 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 garrantzitsua ziela uste uste dut. Beraz bueno, nik uste dut horrela bakarako. horrela jokatzia, horrela jokatzia e, ez da bat be, ez da bat be ona. Nik uste dut e, alde bateko e, tekstu bazela eta hor kontsentsua aurkitzeko edo bilatzeko ezinbestekoa zen beste gai batzuk sartzia guk esan genuen e, horrekin ez, ez, gen dela ados eta berra, beharrezkoa zilela gai hoiek sartzia eta horren ostian demostratu inda gai hoiek ezinbestekoa bestekoa zilela e, Akordioa lortu zen ostiral hartan, ostiral luze hartan alderdi sozialistatik hainbat zalantza plazaratu ziren eta gainerako alderdietatik jakinetara eman denez neurri batean pesek bazu Keska, euskararen gehiegizko zentraltasunagatik. Hori horrela da? Ez, ez. Ez da gutxiago, guk ez genuen e, inungu momentuan nahi, euskararen inguruan e, ez da artifizialik sortzia. Eta hara gehiago esango nuke, euskara erabiltzia politikoki. Hori e, euskararen dako kaltegarresa zalako guk nahi genuena, momentu hortan, san testu hori bihardan moduan e, e, eru batia edo onartzia, eta horretarako azkenengo errepasoa, errepaso onbat izan behar zen. Zeatik e, ba, hor testu morduak ikusi genituela azkenengo orduetan. E, ekarpen izugarriak egin genituen azkenengo bi iru egunetan. Eta oso beharrezkoa zen gauzak ondo eitea eta e, hortikan urten behar zen tekstua, tekstu onbat, izatia eta emondako ekarpen guztiak onartutako ekarpen guztiak bihar da moduan erreflejatuta egotia. Guk osos oso sorrotz oso jokatu genuen azkenengo ordu hoietan gauzak bihardan moduan egiteko askotan presak gero arazoak ekartzen dituztelako. Beraz guk sorrotz jokatu nahi genuen eta sorrotz ikusi genuen testu hori gero hemendik aurrera inungarasorik eukiteko. Hori gertatu zen, hor zen inungo beste eztabaidarik izan. Euskadiko sozialisten artean, ze puntu tarainoko ezin sortu du Sánchezen gobernuak Saharako gaien hartu duen jarrera berriak? Bon, ikustet, gobernu batek eta hainbeste erantzunkizun eukiduen gobernu baten, gogoratzia dakagu azkenego bi urtetan azer nolako gauzak jasan dituen e, gobernu hau eta kudeatu izan behar duen e, gobernu, gobernu honek. E, gauzak ez diegun batetik e, beste era, erabakixak hartzen eta edo moduan hartzen. E, erantzun kizunez jokatu indau gobernu honek eta hori demostratu inda bat be, azkenengo bi urte hauetan. E, emondako, e e, ba, bueno, edo hartutako erabakisak, ez dira erabaki oso kontraesankorrak kontra esan e, edo iraganean eukitako posizioaren gatik. E, nik uste, be... Maroko gerregeari gutuna bidaltzea, esan ez, es, ark proposatutako autonomia bidea eske, honesten duela, es, bada orain arte erakutsi gabeko jarrera bai, bat. Baina, hor, garrantzia hondien duen gaiada... da. E, onuren eta eta e, a, e erakundek eukitako e, jarreraren inguruan e, gobernuaren jarrera ez da ez dala, ez dala aldatu, eta gainera gure posizioa beti adibidez Frantzia Alemaniaren e, ingurukoa ere izan dela gogoratu egin behar dugu. Hor, interes izugarriak daukagu eta araso potoloak euki litzak eguz e, marokorekin e, ditugun harremanak okertu eskero. Araso ekonomikoak, e, migrazioaren inguruan e, arasoak e, gure arrantzaleak edo espainiago arrantzaleak euki lekezen e, araso pilo bat. Handitugun enpresa askok arasoak edukileke. Nik gustatzen maroko beti gure baskide izan dela e, gai askotan eta harremanak bideratzia konbenigarri xa sala. Hori gertatu egin da eta Zajarenen inguruan batez be gai humanitarioetan Espainiako gobernuaren posizioa ez da bat be aldatu. Bat be aldatu. Beste gauza bat da alderdi batzuek e, ba, ba, hau erabiltzea ba, etekin politikoa taratzeko, baina nik ez diet e, inungo inungo protagonismorik emongo, e ba, gauza garrantzitsuetan ez delako aldatu. Aurreko astean, beste beste Donostiako udalean eta PSEko zinegotziek babestuta onartu zen Sahara mendebaldeko okupazio ilegala amaize dein eta Saharako herriak autodeterminaziorako duen eskubidea gauzatu aldezan. E, hori babestea bateragarria da e, Sanchezek e, Marokoko erregiari bidalitako gutunean biltzen den jarrerarekin? Ba, nik uste baietz nik uste baietz, eta gainera guk beti askatasun, e, askatasun osoa ematen diegu gure zinegotziei alako gauzak bideratzeko eta onartzeko eta ez dakagu inungo arasorik. Hemen beti perbertsioa purtsu bate onda debate batzuetan, batez ez be ba, adibidez e, e, Euskadin autodeterminazioaren inguruan eta batzuek ona ekartzen dute eta eredugu moduan hartzen e, dute saharako e, arasoa ona Euskadira ekartzeko eta ez dira e, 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 bat behi igualak ez da gutxiago, gutxiago be, ez da. Baina, bueno, gauza hoiek gertatzen dira ba, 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 klima politiko determinatu bat egoten dan e, lekuetan, baina nik uste eta berri odinot dinot, e, gai nuklearretan eta gai humanitarioetan, Espainiago gobernuaren posizioa ez dala aldatu eta hori mantenduko e, gai honek ere sortu du Espainiako gobernuaren barruan PSOEren eta Unidas Podemosen artean arrakala handi bere investidurako kideekin ere sortu dio honek Espainiako gobernuari gobernu barruko alderdi begiratuta Unidas Podemosekin hartu emana ze puntutan ikusten dutzuzuk Ba nik uste et eh, ba, gobernu koalizioko egoeria ona ona dela eta atzo bertan ikusi egin san ta gaur eh, ministro kontseiluan ere ikusiko da hori nik uste eh, momentu honian gaozela, naiz eta momentu batzuetan tentsinoa egon edo desadostasunak egon, ba, gogoraztia dakagu bi alderdi ezberdineko osat, osatzen degula e, koalizio hori eta askotan, bazkideen artean, ba, ez da hola e, ba, berberak eta ez da eser gertatzen, hori demokrazian gertatzen da eta uste e, ba, tradizio politiko ezberdineko alderdisek gobernu batian gaosenean gauza hauek gertatzen direla eta hori naturaltasunez e, ikusi behar behar degula. Beste gauza bat da oposizioko alderdisen jarrera, ezta? Nik uste dut urduri daosela alderdi batzuk eta edozein gauza hartzen dutela e, gobernuaren kontra joateko edo etekin bat ataratzeko. Nik uste dut ez dela momentu hori egiteko. Bizi ditugun momentuak oso larria direla eta uste dut e, ba, unitatea oso garrantzitsu izango litzatekela aldenein egoera honi aurre egiteko. E, azkenengo ordu hauetan jakin dugu Andaluzian e, sortuko dela eskerreko koalizio bat, bere baitan hartuko dituela Podemos, IU Alderdi Andaluzista, e, ez dakigu baina interpretatzen dute batzuk izan daitekela Jolanda Díazek sortu nahi duen e, mugimendu eskerreko mugimendu zabal horren Andaluziako isla. Hori sozialistentzat aukera bada, gero gobernua osatzeko aliatu sendoago bat izan dezakelako, edo elektoralki mehatxu bada. Nik ez deti, inungo momentuan, eh, Jolanda inguruan sortzen nahi den proiektu hori mehatzu baten moduan ikusi. Ta gainero indala hilea batzu ja, galdetu ziaten honen inguruan, eta beti, beti esan dut, akaso mehatzurik eh, podemos Podemosen dala. Baina nik uste, e, sozialisten dago ez dala, inungo, inungo mehatxurik guztiz kontrako esango nuke ez da. Nik uste, oso nura dela, ba, proiektu politiko berri jasortzi arlo, arlo hortan, nik uste, guri ez gaituela inungo kalterik e, egiten, gure base oso, solida oso, oso zendua zen dalako, eta ez dut ikusten mehatxu baten moduan, nik, akaso beste batzuek ikusiko duten beren alderri xai mehatxu, mehatxu moduan, baina e, sozialisten dako nik uste ez dela balbe kalte garritza. feijo itxura guztien arabera, aste hontan izendatuko dute alderdi popularreko presidente, zebilan egingo den kongresu horretan, espero duzu aldi berri honetan alderdi popularrekin harremana bideragarriagoa izatea. Bo, nahiko okerra hasi dira, ez da? Ta ikustia dako berri, Gaztela Leonen se gartatzen da. Ba, badirudi boxek e, ba, ikustarasi nahi duela e, Nuñez Feijoren e, ba, lehenengo gauza garrantzitsua box eta Alderdi Popularrak Gaztela Leonen e, gobernua dala, ez da? Nik nahiko oker hasi dela alde horretatik eta demostratu dala Alderdi Popularrak gobernura era eskero boxen eskutik ailegatuko dala. Ea hori bideratzen da eta eta apurtxu bat e, bere nortasuna berreskuratzen dute, zenik uste de talderdi popularra hontse bertan ba ultraeskuinaren besoetan dauela e, peseren batzorde nazionalean pasaden astean iragarri zenuen gogo eta fasea zabalduko duzuela orain Euskadiko sozialistek barrukoak entzuteko baita kanpoko aditu eta eragileak entzuteko baita ere urtebete barru aurrerapenik ez bada hauteskunde e, fasea hasiko da Euskadin sozialisten buruzagitzan eman diren erreleboak islatuko dira baita ere zerrendaetan hautagai eta aurpedegi berriak espero behar dira Bueno, ondino, urte bat baino gehiago gelditzen da, ez eta nik oso desientasko errespetatzen dut, bai tokiko, to, e, tokiko batzordeak eta eta territorialak, ez da? nik uste, e, nik idaskari moduan, ba, erabaki batzuk e, hartzia baina arlo hortan uste tokikoak hartu behar ditzuela, eta nik beti errespetatuko ditu, nik argi eta garbi daukat, e, hartutako erabakisak arlo hortan, eta e, erabakitako auta gaiak onenak izango dira, eta espero, et, emaitza onak emotia. Ba, eneko handu eza, pese Euskadiko, Euska, pese Euskadiko ezkararen idazkari nagusia. Ezkarrik asko gaur Euskadi irratean izateagatik urrengo batera arte. Plaza errabetik ongo duan, egunon. Goizeko, bederatik.